Hitzak esan egiten dira. Kea gehi hotza dira. Haizearen arabera dabiltza. Harik eta halako batean norbaitek jaso eta sistema batean kokatu arte. Euskarazko lehen hitz zerrenda, hitz bakoitzaren esanahia argitzen duna, lehen hiztegia, beraz, 12. mendekoa da. Done Jakue bidea egiten ari zen Eymerik Picot erromes frantziarrak Nafarroan jasoa. Mendea joan eta mendea etorri, beste hiztegi eta gramatikak sortu ziren, eta denak etxe honek hartu zituen. Etxe honetan daude denak, Euskaltzaindian. Euskaltzaindia sortu baino askoz ere lehenago, begi aurrian duzuen gure gidari bikotea euskararen bidean zen jadanik. Emery Picot fraide erromesak esan zuen 12. mendean. Si que illos loci audires, canum latrantium memorares. Hizketan entzungo bazenitu, zaunka ari diren txakurrekin gogoratuko zinateke. Barbara enim lingua, penitus habentur. Hizkuntza erabat basatia baitute. Bertze jendek uste zuten ezin izkriba zaiteien. Orai dute porogatu, enganatu zirela. Baldin egin baliz euskaraz hainbat liburu, nola egin baita latinez, frantsesez edo bertze erdaraz eta hizkuntzaz, hek bezain aberats eta konplitu izanen zen euskara ere. Eta baldin hala ez bada, euskaldunek berek dute falta eta ez euskarak. Hirko zerboa, ezinezko animalia omen. Akerraren eta basauntzaren arteko gurutzaketa. Hirko zerboak zera adierazi nahi du. Ameskeria. Kimera. Itxaropen ustelak egitea. Euskara eta artea gurutzatzea beste askok ere ameskeria, kimera, ezinezko ikusten zuten moduan. Larramendiren hitzak dira 18. mendean. Horregaitik, euskararen lehen gramatika Larramendik idatzi, eta hara nola deitu zuen. Ezinezko garaitua. Larramendiren bigarren liburu ezinbestekoa idatzi zuen hiztegia da. Hiztegi hirueleduna, gazteleraz, euskaraz eta latinez, 1745. urtean argitaratua. Gaur egun Standard Creating deitzen zaion estiloko hiztegia sortu zuen euskararentzat. Alegia, euskara estandar bat sortzeko asmoz egindako hiztegia da. Orain, edozein zientzia eta ikasketatan erabilia izateko aukeran dago euskara. Manuel Larramendi etsita baitzegoen uste zuelako euskara ama hizkuntzaren hitzak ahaztu zihoazela hiztunen axolagabekeriagatik. Euskarazko hitzen altxorra ageri zitzaion euskalkietan sakabanatuta. Eta horregaitik, ahal bezainbat hitz eta esapide bildu zituen ziren euskalkikoak zirela. Hiztegiko hitz batzuetan ederki ikusten da Larramendik hiru euskalki nagusietako formak batu zituela. Gipuzkera, bizkaiera eta nafar-lapurterazkoak hurrenez hurren. Klabo, hiltzea, ultzea, hitzea. En ningún lugar, inon ere, inon bere, nion ere. Es a saber, conviene a saber, esan nahi dut, esan gura dut, erran nahi dut. Euskararen arrazionaltasuna erakutsi nahi izan zuen Larramendik. Horregaitik, bere hiztegietan badira Larramendik berak modu arrazional batean asmatutako hitzak. Hizkuntza hain harmoniatsu eta ederra izanik, eta aukera dugularik, aberastu nahi dut. Ez hitz arrotzez, bere hitzez baizik. Eta egin beharko dudan lanaren handiak, ez nau atzeratuko. Astrologia. Izar jakindea. Primor? Erederra. Tabaco de snifar. Sudurra hutsa. Vinagre? Arlatx. Ardo. Gehilatz! Sinkategorematiko. Berestizkidea. Hala ere, Larramendik asmatutako hitz guztiei beti ez zaie jatorria oso modu garbian antzematen. Esate baterako, Larramendik berak asmatutako hitzik arrakastatsuenari. Oso inportantzia handiko hitza. Jakin nahi al duzue zein den Larramendik asmatutako hitz garrantzitsu hori? Adi orduan, Mirian Urkia euskaltzainak esango digunari. Garrantzi. Larramendiren hiztegian ageri da estreinakoz, baina erabili inportantzia erabiltzen da. Larramendik 18. mendean hiztegiratu zuen hitz hau, 21. mendean argitaratu zuen Euskaltzaindiak. Ibilbide luzea behar izan du arau izatera iristeko. Azken erabakia mahai honetan hartzen da. Airean harrapatutako hitzak izango ote du toki jakinik etxe honetan? 1, 2, 3, 4, 5. Niri etxeko umiek amuma esate dostie. Nola? Amuma? Bai, amuma. Amuma naz ni. Etxeko umiek amama esate jebe neri. Ene etxeko haur-tipiek, eni amatxi deitzen dute. Nere etxeko umiak amona deitzen die. Euskararen Herrizkeren Atlasak Bizkaian amama eta amoma jasotzen ditu nagusiki. Gipuzkoan amona, amama eta amandre. Lapurdin eta Nafarroa Beherean amatxi eta amañi Zuberoan. Nafarroan denetik dago. Guztiak dira erabiliak eta Euskaltzaindiaren hiztegian ez dago bakarra jaso beharrik. Badakit halaber ezin heda naitekeiela euskarako mintzatze molde guztietara. Zeren anitz moldez eta diferenteki mintzatzen baitira Euskal Herrian. Nafarroa Garaian, Nafarroa Beherean, Zuberoan, Lapurdin, Bizkaian, Gipuzkoan, Alaba Herrian eta bertze anitz lekutan. 1978. urtea Arantzazun. Euskaltzaindiak proposaturiko euskara eredu batua Arantzazuko batzarrean abiatu zen. Bultzatzaile nagusiak Koldo Mitxelena, Txillardegi eta Luis Villasante izan ziren. 4 urte lehenago, hainbat idazle eta irakasle bilduak ziren Baionan eta esan liteke bertan hartu zirela euskara batuaren aldeko lehen erabaki zehatz eta adostuak. Baionan izan zen Gabriel Aresti bilbotar poeta paregabea. Eta dirudienez, Arestirena izan zen proposamena Arantzazun biltzar zinez erabakigarria antolatzeko. Lehenago ere, euskara batzeko kezka handia bazebilen euskaltzainen artean. Euskaltzaindiako lehenengo lehendakaria, lehen euskaltzainburua, Resurrección Maria Azkue izan zen 1919an. Honela mintzo da Azkue duela ia mende bat euskararen batasun beharraz. Nere ustez, banatua izatea du euskerak bere antzu ta ahultasunaren iturri ugariena. Euskera zaharrak, birgaztetuko bada, nahitazkoa du banatasunetik batasunera etortzea. Ni etorri nintzen Bilbora, 1965ean, Ingeniaritza eskolara, erabaki gendun lehenengo mailako taldean geunden euskaldun batzuk, alkarrekin euskaraz hitz egingo gendula. Eta konturatu nintzen ze zailtasun geunkan komunikatzeko. Jose Ramon Etxebarria gernikarra. Ez da linguista. Fisikan doktorea baizik. Ez da linguista ikasketez. Hala ere Jose Ramon fisikariak zenbat ekarri dion euskara batuari. Ekarpen mugagabea. Ekarpen kuantifikagaitza. Euskararen batasunak ekarri daukun onuretarik bat mende erdi honetan, mugaren bi aldetan gauzen erraiteko modu berdina dugula. Eta horren bidez heltzen gira bata bestearen informazioaren bihotzetarat. Itxaro Borda, idazlea. Oragarre herrian sortua, Amikuze eskualdean. B den Nafarroan, Aturri ibaitik oso hurbil. Lurralde ezberdinak bat girelako sentsazio hori, sentsazio immaterial hori, herri berdineko kide sendiarazten gaituela, hizkuntzak. Estandarizazioak normalizazioan lagundu du. Komunikabideak, testuak, literatura, irakaskuntza orokorrean bai helduena bai haurrena, zientzia arloan edo beste arlo batzuetan, justizia arloan edo gero aurrera pausoak eman dira, administrazio euskalduntzeko nik uste dut izugarrizko aurrera pausoa izan dela euskara batua. Sagrario Aleman, Etxaleku herri ederrean jaioa, Nafarroan. Farmazian lizentziatu zen Sagrario, euskara irakaslea da, eta baita euskaltzain osoa ere. Euskara jatorraren heriotza zekarrelakoan, ez zeuden denak euskara batuaren alde. 70eko hamarkada hasieran Koldo Mitxelenak argiro erantzun zuen euskara batuak eragindako zalantzen aurrean. Gu zenbait lanetarako premiazkoa den hizkuntza batuaren eredu bat moldatzen ari gara. Eta eredu hori da guztioi eskaintzen dieguna. Hobea nahiz makurragoa. Besteek berriz ez dute deus eskaintzen. Gogor egitearekin aski dute. Kuriosoa da, Nafarroan askotan euskara batuaren aurka hitz egiten zuten hain zuzen ere euskaraz ez zekitenak eta euskararen sustapenaren kontra zeudenak. Ez da aski gure hizkuntzaren batasuna euskarak iraun dezan. Ez hurrik eman ere, ez da aski. Baina premiazkoa da. Batasuna eginik ere gal daiteke. Batasunik gabe galdua dago aldez aurretik. Horri esker lortu zen, kontzienteki lan egiten duen hiztunen komunitate bat. Gu hasi ginenien hitz egiten, bazirudien hizkuntza desberdinak erabiltzen genituena kasik. Eta horrek erakutsi zigun hizkuntza berbera zala, identikoa zala dana, eta aldatzen zana zala, ezer eza. Hori euskara batuak eman zigun kontzientzia hori. Koldo Mitxelenak garbi zeukan euskara batuak denontzat izan behar zuela. Ez zela sortu euskara elite baten esku uzteko, baizik eta oinarrizko komunikazioa denon artean ahalbidetzeko. Inorena ez den euskara baturik, ez nuke nahi. Guztiona dena behar genuke, eta ezinean zenbaitena bederen ahalik eta gehienena. Eta gu prozesu horren parte izan gara. Ba nola naz pozik egongo? Protagonista izan naiz. Bat. Baina asko egon dira, Asko, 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 asko. Ba, erakundeak, egon dire personak, egon dire taldeak, egon dire linguistak eta egon ez direnak, eta batez ere erabiltzaile batzuk. Hori da gure ekarpena, azpiegitura. Hitzen garrantzia, bada hitzen inportantzia ere. Baina, Euskaltzaindiak etxean garrantzi sartu zuenetik, inportantzia hitza garrantzia galtzen hasi zen. Euskaltzaindiak ez du sekula esan, bata bestea baino garrantzitsuago edo inportanteago denik. Baina, orain badirudi, erdal formatik urrutien ematen duen garrantzi nagusitzen ari dela. Ikasleendako ohartzen nintzen askotan hitzak ze garrantzia zuen. Eskola ematen aritu nintzen Andosilan eta ikasle batek esaten zidan. Ta nola esaten da tomate euskaraz, tomatea. Ez, baino euskaraz, euskaraz. Arek nahi zuen gaztelania edo beste hizkuntza batekin kutsurik ez duen hitz bat euskararendako. Hau da, neologismo bat edo hitz berri bat asmatu nahi zuen. Hain barneraino sartu da herrian, erdar itxura edo erdal jatorria duen hitzik euskaraz ez dela erabili behar, non hizkuntza zikinduko ote den beldurrez, erdarara jotzen baita. Luis Villasante euskaltzain burua izan zen 1970etik 1988 arte. Garbizalekeria. Nora eraman gaitzaken? Nahiko zehatz idatzi zuen euskaltzainburu gernikarrak. Hasten zara hitz egiten, mi puntara datorkizu hitz bat, ohartzen zara ez dela behar bezain garbia eta atzera jo behar. Zer egin? Erdarara jo. Han ez dago horrelako istilurik. Purismoak euskara maite du, eta maitasun horren ondorioa, maiteñoa hiltzera galtzea. Bitxikeria tragikoak. Kezka bere hitzetan. Hizkuntzak hartzen ditu hitzak beste hizkuntzetarik. Eta euskara bizi izan balin bada ene ustez, baliabide hori asko eta asko erabili duelako izan da. Bestela aspaldian uste dut ehortziak izango ginateke hiztun gisa. Garbizaletasuna ulergarria da? Garbizalekeria ez ordea. Batetik dau garbizaletasun, garbizalekeria, dau bi muga dira. Oreka mantentzea zer da nire ustez? Nire ustez da. Euskerazko lexiko sortzeko bide naturalak erabilita, errez eta argi sortu daitezkenien erabili. Hamarkada hauetan, erran nezake, hegoaldeko hiztunen kopurua edo horien indar simbolikoa biziki azkarra da. Eta gertatzen da, hango erdarazko hitzak gurerat ere pasatzen direla. Gero eta gehiago. Eta gure ingurukoen begietan ideia bat, hori ari da emeki emeki sartzen ere, zeinen arabera euskara hegoaldeko gauza bat den. Ez dena gehiago iparraldeko altxor bat. Eta uste dut hori lan jerosa izaiten ahal dela, ez badugu kasurik egiten. Lan jeros, arriskua dakarrena. Galzoria. Etorkizunera lotzen gaituzten hitzak dira. Irabaz zoria, hitz asmatua bezala. Beti ere, irabaztear dugun etorkizunera. Euskaltzaindiaren hiztegian, 29.188 hitz daude orain. Gero eta gehiago, ezagutu nahi al dituzue hiztegira sartutako azkenak? Hiztegian sartu diren azken hitzen artean daude bokata, okupa, manifa, kristorena, mantra, nanoteknologia, paparazzi, piercing, prekaritate eta sindikatuek prekarietate erabiltzen jarraitzen dute, rohingya, transexual, jakun, txat, txosnagune, 8000ko, sexu jazarpen, migrante, papergabe, transgenero, sushi, zurito, baina badakizue zein diren sartu diren azken-azkenak? Friki eta flipatu.